presoak etxera ekarri behar ditugulako, ez? Presoen eskubidea defendatzearen alde edo zein gauza. Y lo sacan a todos ya de una vez y se soluciona la cosa. Presoen etxeratzeko bidea markatzeko. Horregatik etorren esko erikagetera eta iragartzera, ekainak 18, herrialdeko manifa dugula, Iruñan. Eta zutabeak izango dugu aurretik, beraz, animaz daitezte etortzera. Yes, sir.